Berrogei urtez Baxe Nafarroari hitza emanez, horixe izan zen Irulegi Irratiaren lema 2022an, pentsa 43 urte ditu aurten eta beti bezain indartsu eta bizirik dago entzuleen aldetik, eta baita edukien aldetik ere. Gurekin dira Matxin Eriza eta Xoxo Bidart. Arratsaldeon! Ongi etorri, Matxin eta Xoxo. Beno, esan dugu, ezta? Matxin, 40 urtez Baxe Nafarroari hitza emanez. Horixe izan zen 2022ko leloa, baina behar bada Xoxori galdetuko diogu, ze beak horri buruz gehiago jakingo du, ezta? Nola sortu zen Irulegi Irratia, Xoxo? Irulegi Irratia sortu zen lagunen artean. Lagun batzu bildu ginen, eskualari atxikiak, eskual kulturari, eskual herriari atxikiak, eta hor lagunen arteko proiektu bat izan zen. Irulegin sortu ginuena, zeren eta Irulegitik ageri baita Baigorriko ibarra, Garaziko ibarra, eta hortik toki aproposa atxeman ginuen lagun baten etxean, hor Artzaina zena, eta horrela abiatu ginen. Etzan menta etxaldea edo? Menta, hori, zautzen duzu. Hala zen, ez da, bai. Leku ederra. Eta ze helbururekin, Jojo? Gure helburua zen, Euskararen zat behar zela atxolotuki eta toki bat segurtatu komunikabideetan. Baziren urteak eta urteak Euskal Elkarteekin eta ari ginela galde egiten, eskualari toki bat egin ezaten bai telebista edo irratian eta galdeiten ez etortzen. 80 batian izan zen gobernu aldaketa, lege berri bat, posibilitatea irrati libreak sortzeko, eta eskualaren zat hori ikusi ginuen, eta bazela manera bat, medio bat, urratz bat aurrera joiteko. Hori alde batetik, eta beste helburu bat ere importantea, guretzat, zen komunikazioa, komunikabidea, jendeen arteko harremanak, jendeen arteko berri emaitia eta tokiko berriak garatzia, hori ere beharrezkoa senditzen ginuen. Matxin, zu sortu zen irratia. Bai. Zu nola sartu zinen Irulegi Irratia? Nola iritsi zinen bertara? Egia guretako txipitik normalizatua zen irratia piztu eta euskaraz entzutea. Eta gero ni berba irrati gintzatu bildu nintzen kantuari eta musikari esker. Ezen Iruleiko irrati gintzain panoraman importantea barima da, eragile nagusi bat da ere Baxe Nafarren, eta eman dezaun irrati gintzaz gain ekitaldiak antolatzen dira, eta eman dezaun aur kantu xapelketa eta kantu xapelketan bultzatzaile eta bermatzaile da, eta uste dut lehen lokarria irratia ikiran hortik gintzela. Gero betire afizio bat banuen soinuaren inguruan, eta behin irratiko bortak idekita, ikusi mikroak, eta dena, eta uste dut guztua gero emeki joan dela ondituz, eta hola. Komunitate sentikizun bat sendotzea izango da ere zuen helburu nagusietako bat, zerbaiten kide naiz osatzean da irrati baten inguruan, ez da? Entzuleen da esatarien artean. Bai, dudari gabe. Hor parte hartzen zuten eta parte hartzen duten jendeen artean, bada identifikazio bat. Identifikazio bat, badira langileak, badira laguntzaileak, segitzen baitira laguntzaileak oraino eta sail desberdinetan, eta identifikazio hori senditzen da ere entzulengan. Eta egia uzu, komunitate bat badela, beti eskuara eta eskual kulturaren inguruan, atxikimendu hori lotua dena, eta pentsatzen dut alde hortatik gauza baikorra dela. Jojo, astapenetan emisioa egun osokoa zinuten? Ez. Abiatu ginelarik, astapenean egiten ginituen agatzetan, zenta laguntzaileak bakarrik ziren, eta libro ziren momentuan, eta agatzetan saio ezberdinak, eta baina fite konturatu ginen, eta beharrezkoa zela beste tenorez ere hartzea, eta eguerditan hasi ginen, eta laster, gero goizetik ere, ondoko hilabeteetan. Pixkanaka, urratska, baina gero jendek entzuten duten momentuetan, goizian, eguerdi eta arratz. Eta gaur egun, Matxin, zein dira eskaintzen diren emankizunak, zein dira behar badarrakasta gehien daukatenak, edo publikoarekin asko konektatzen dutenak? Orduan, eskaintza aski zabala da, goiza ikilan hasten gira, seiak terdita ikat
gehien bat saio informatibo bat dugu eskaintzen, goiz erditzu arte. Eta gero betire entzulegoa nahi baitu parte harrazi, eta irratia ez baitu bakarrik ez langilekiten, eta laguntzaile eta entzuleke. Egun horoz parte harrazten ditu kantu eskaintzen tarte batean, arrakasta handia duena betire, eta uste dut nik eranen nuke hori dela behar saio arrakastatzuena. Baina beste eskaintzetan ere duguna da kultur magazinak badira, kirolak ere badu bere tartea bai asteburuan zehar astean barnean bezalare, eta gero tokiko gertakarien eta oihartzuna ere eskaintzen dugu gure saioetan gure entzulei. Arrastorik bai entzulen artean adinaren eta generoaren arabera, gaztiak, zaharrak, gizonak, emakumeak, arrastorik bai horri buruz? Badira adin guzietakoak. Ordeon, hortarako ere egiten dugu, irratia nahi dugu izan dadin eta adin guzieri eta eskainia. Baina hartzen gira dena den, eta hori ez da baztertu behar, gazteagoekin zaila dela eta gero eta zailago zeren eta badira beste medioak orai. Bai internet eta baita ere sare sozialak eta direla eta usaia mugiko gaikin eta hartzia irratia gutiago. Baina hor badugu beraz pario bat, gure egiteko manerak ere aldatu behar ditugu edo egokitu oraiko beharriri, baina bai publiko zabala dugu. Egiten ditugu horregatik ere emankizunak eskoletan. Hori da. Eskoletan eta gazteekin eta hori ere baita espadako senditzen baitugu eta biharko entzuleak ikastoletan dira. Eta biharko esatariak ere bai, ezta? Baita ere, hola hasi ginen. Mari Ainesekin ere, eskolan zelarik etorri, Matin ere gazte-gaztea zelai, eta gero, interesatzen dira. Hala ere, dena ez da polita, noski, eta urtero kanpaina bat ospatzen duzue, diru bilketarentzat. Matin, herri irratien kasuan finantzaketak kezka bat da? Betire, bada, jangura hori, urte horoz, aldi berean, herri irratien definizioari lotia denarre, behar kampaina hori badu bultia eta abiatia dela, lokarri bat da entzulekilan ere egin kolektibo bat baitugu galde egiten, eta dirua behar dugu, gure etxea kurriazteko eta irrati elkarteak izanik, diruaren parte bat, kampaina horretaik heldu da. Eta betire, primadera undajean, edo primadera astapenean eta negu undajean entzatzen gira hori iten. Guai usaila bat bilakatea da, be Nafarroko iotenoita 10 bat egiten da, irratiaren izenean ibiltzen dira laguntzaile batzu, etxez-etxe, emaitza baten biltzeko, eta sustengoa dirazten daukute, eta nonbait horre bada lotura, denen ardura baita Euskarazko komunikabide hau lujaldean xutik atxik dezauna. Gizu nola abiatu den hori, batxia izan zabukun gure emisorea. Duela 30 bat urte. Eta zer egin, eta ordean jende batzuek errantzakuten, egizue kampaina bat, eta gu presgira emaiteko. Berria erosteko. Eta biziki ongi pasatu zen, eta gero ondoko urtetan segitu, eta herri bakotxean, Baixo Nafarroan 70 herri dira, 73 herritan beste komitetakoak, edo beste herri batzuetan adinekoak ere, ari dira, etxetan pasatzen eta sustengoa adierazten dute. Eta irratean oso importantea da beste arrazoin baten gatik. Diru beharra bai, baina ere jendeekin lotura zuzena okaiteko. Hola zabaltzen da. Bai. Badugu badira diru laguntzak, edu direnak, estatutik edo elkargotik, baina jendetaik ere etortzea ere oso importantea da. Eta horien irratia da, eta horiek laguntzen dute. Diru iturri ezberdinak behar dira, eta jendeekin lotura egiteko ere beste manera bat da.